Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur abenduaren 9 osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 475 COVID positibo berri zenbatu dira Nafarroan Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Lurralde Kohetsiorako Departamentoak abenduaren erdialdean hasiko ditu 121 errepide nazionalaren 4. zatiko obrak 21 milioi euroko inbertsioarekin. Klub Atletiko Osasunak Nafarroko urrezko domina jaso du gizarte Nafarrean lortutako bere ageriko errotze soziala saritzeko. Mugari gabeko emozioak sentimentuek konektatzen gaituztela frogatzen duen esperimentua da. Nafarroaren eguneko ekitaldi nagusian politikaren zerbitzu publikorako bokazioa eta foru komunitatearen oparotasunerako ekarpena aldarrikatu ditu Nafarroko lehendakariak. Iruñeko udalak kilometro erdi bidegorri baino gehiago hobetu du Azpilagainan. Bideotik, argazkietatik, instalazio bisualetatik eta oihaletatik ikusitako artea, Debaldezko 6 erakusketa ikusgai Ziudadelan. Lareunda 65 COVID positibo berri zenbatu dira Nafarroan Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Nafarroan 475 positibo berri zenbatu dituzte azken ordutan Foru Gobernuak eskainitako behin-behineko datuen arabera. Bezperan baino 180 gutxigo dira, baina atzokoa jaiegun izanik froga diagnostiko gutxigo egin ziren eta hala logikoa den bezala positibo gutxi hauteman dira. Tafallan 40 kutsatze berri erregistratu dira, Tuteran da kaltetunen zerrendan 2., 21 positiborekin eta Zangoza 3. 20rekin. Aipatzeko modukoak dira baitere Sarrigurengo 19 positiboak edo Berriozarko 14. Lurralde Kohesiorako Departamentuak abenduaren erdialdean hasiko ditu Nazional 121A errepidearen 4. zatiko obrak 21 milioi euroko inbertsioarekin. Herrilanen zuzendaritza nagusiak esleitu ditu lanak eta lanek 11,5 kilometroko tartea hartzen dute Oronoz Mugairitik Zunbilara eta 18 hilabeteko iraupena izango dute. Lurralde Kohetsiorako Departamentoak herrilanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez abenduaren erdialdean hasiko ditu 121 errepidearen 4. zatiko obrak, Oronoz Mugairitik Zunbilara. 20.964.167 euroko inbertsioarekin bezabarne. Lanak Obras Especiales Edificación e Infraestructuras enpresari esleitu zaizkio, 11,5 kilometroko ibilbidea izango da. 121A eta 121B errepideren arteko bidegurutzaren paretik eta Harri-Gazteluko tunelaren hegoaldeko ahoan izango dira eta 18 hilabeteko epean egingo dira. 121 errepidearen 4. zati horretan 2 biribilgune berri eraikiko dira berrikuntza gisa, bat 121 errepidearen irteerak eta Oronoz Mugairi eta 121B errepiderako sarrerak osatzen duten egungo elkargunaren ordez eta bertzea Donestebeko eskuinaldeko zerbitzu gunearen instalazioen parean dagoen tokian, era berean 2+1 bide bihurtzeko hasierako diseinuan Zunbilara hegoaldetik sartzeko sarbidearen proiektuare sartu da. Jada onartua eta azpiko biribilgune bateko lotuneak eta 121 errepiderako gaineko pasabideak osatzen dute. Gogoratu behar da 121 bihurtzeko lanak 5 zatitan zatitu direla, Ezkabako tuneletatik Endarlazako zubiraino. Nafarroak Euskal Autonomia Erkidegoarekin muga egiten lekuan. Lehen zatia Ezkaba Olabe eraikitzen ari dira pasaden otsailaz geroztik eta bigarrena Olabelantz apirilaz geroztik baita ere. Klub Atletiko Osasunak Nafarroak urrezko domina jaso du gizarte Nafarrean lortutako bere ageriko errotze soziala saritzeko. Nafarroako lehendakaria den Maria Txibitek entregatu dio entitate honi foru komunitateko golardori gorenena eta aitortu dio komunitatea eratzeko bere gaitasuna. Nafarroko lehendakariak goraipatu du pasaden ostiralean Nafarroaren eguneko ekitaldi nagusian Klub Atletiko Osasunaren komunitatea eratzeko gaitasuna.
Nafarroko urrezko domina 2021 saria jaso duenean. Golardo honekin Nafarroko gobernuak aitortu dio bere ageriko gizarte errotzea, izan ere, gizartearentzat ez da soilik kirol erakunde bat. Klub honek bateratu, uztartu egiten du bizikidetza sustatuz belaunaldien artean, pluraltasuna eta aniztasuna bere baitan hartuz adierazi du lehendakariak, eta zoriondu egin du entitatea iaz ospatu zuelako bere mendeurrena, 1920ko urriaren 24an fundatu zenetik. Osasuna askoz gehiago da futbol baino, lehiaketatik askoz haratago doa, emozioa, sentimentuak eta balioak zentzu positiboan sentitzeko modu bat dakarkizue. Hala adierazi du lehendakariak Kluba Atletiko Osasunari Foru Komunitateko golardorik garrantzitsuena entregatzeko ekitaldian. Bereizgarria jaso du Luis Zabaltza bere lehendakariak Iruñako Kultura eta Kirol Departamentuko egoitzaren Patio Isabelinoan ospatu den zeremonia hontara bertaratu dira Foru Komunitateko agintari nagusiak. Hoien artean izanik Nafarroko Gobernuko Jaun Andre Kontseilariak, Unai Ugalde Parlamentuko lehendakaria, Jose Luis Arasti Nafarroko Gobernuko ordezkaria, Jaun Andre Parlamentariak alkateak eta bar. Atal musikala Iruñako Ganberako Abesbatza elkartearen eskutik eta David Galvez pintadoren zuzendaritzapean girotu da. Interpretatzean Nafarroko erreserkia 7 abesti euskaldunen sorta eta Fernando Rematxak konposatutako 5 abesti espainiar. Mugarik gabeko emozioak sentimenduek konektatzen gaituztela frogatzen duen esperimentua. Nafarroako Gobernuko migrazio politiken zuzendaritza nagusiak kulturen arteko bizikidetzaren aldeko kanpaina berri bat abiarazi du. Mugarik gabeko emozioak Nafarroko Gobernuko migrazio politiken zuzendaritza nagusiaren azken kanpaina instituzionala da eta sentimentuek kulturen arteko bizikidetza eta guztiok parte har dezakegun koloren Nafarroa lortzeko aukera ematen digutela erakusten du. Hori da esperimentu soziologiko batean oinarritzen den kanpaina baten planteamentua. Non 6 pertsona oso desberdinek beren sentimentuei eta emozioi buruz hitz egiten duten zuzenean elkar ikusi gabe. Esperimentu horren emaitza ikusgai dagoeneko ikus-entzunezko formatuan, hau da decolores.navarra.es eta koloretan.nafarra.eus webgunetan. Baina mugarik gabeko emozioak kanpaina halaber beste modu batzutan jendarteratuko da hedabideetan eta euskarri ezberdinetan. Mugarik gabeko emozioak da migrazio politiken zuzendaritza nagusi den Patricia Ruiz de Irizarren esanetan frogatzeko modu bat sentimentuak eta empatiak aurre egitea ahalbidetzen digutela benetako kultura arteko gizarte baterantz. Alde batera uztea lortzen dugunean ezaugarri fisikoak eta kanpoko itxurak eta pertsonen barrura begiratzen dugunean, estereotipoak ala nola gu eta haiek bezalako ideiak urratzen ditugu. Nafarroa bateratu eta plurala bihurtzeko bidea emanez azaldu du. Patricia Ruiz de Irizarrek azpimarratu du mugarik gabeko emozioak kanpainak honek bere mezua proiektatzen du, zuzendaritza nagusi honek gutxi gora bera duela urte eta erdi martxan jarri zuen eta jada bizikidetza, sensibilizazio eta Nafarroko arrazakeria eta xenofobiaren aurka borrokatzen den Nafarroa koloretan markaren eskutik. Nafarroaren eguneko ekitaldi nagusian politikaren zerbitzu publikorako bokazioa eta foru komunitatearen oparotasunerako ekarpena aldarrikatu ditu Nafarroako lehendakariak. Nafarroako lehendakariak politika eta zerbitzu publikorako bokazioa aldarrikatu ditu, hoiek gabe esan du gure komunitatearen oparotasuna denboran zehar ez baitzen posible izango. Aldi berean eskerrek eman dizkie herritarrei bizigaren eta gure pluraltasun eta aniztasunean elkarrekin gauden lurralde abegikor honen talentua eta motorra izateagatik. Horrela adierazi du Iruñan Nafarroko 2021ko urrezko domina Osasuna Klub Atletikoari emateko ekitaldi instituzionalean. Ekitaldian Nafarroko Administrazio Publikoaren Institutuko Isabeldar klaustroan egin dute eta bertan izan dira foru komunitateko agintari nagusiak. Lehendakariak aintzatespena agertu dien Nafarrei pandemian zehar izan duten erantzunkizun eta elkartasunarengatik eta suspertze sozial eta ekonomikorako garaia berriari ekiteko egindako ekarpenarengatik. Ez da oparotasunik izango azpimarratu du hori partekatzen ez bada. Ildo horretan Nafarroak erronka horri aurre egiteko dituen instrumentuak aipatu ditu.
Laister S.A. S4 izeneko espezializazio adimensoaren estrategiaren eguneratzea aurkeztuko dutela eta industria plan berri bat egongo dela iragartzearekin batera. Iruñeko udala kilometro erdi bidegorri baino gehiago hobetu du Azpilagainan. Bertako ingurubidetik doan zatiaren segurtasun hobetu da eta Ibarbideko parkearen trazadura saneatu da. Iruñeko udalak Azpilagainan dauden bi bidegorri zati hobetzeko lanak bukatu ditu guztira kilometro erdi baino gehiago. Auzoko Ibarbideko parketik igarotzen den trazadura da, Azpilagainako ingurabidean beste batekin lotzen dena. Azpilagainako ingurabideak batzuen jada bizikletaz ibiltzeko erreserbatutako eremu bat, baina neurriek 2 metro zabal ez zuten betetzen. Iruñeko udalak bidegorriei aplikatzen dien estandarra. 2 metro terdi gutxienez 2 noranzko dituzten bidegorrietan. Hala zabalera hori 3 metroraino handitu da eta bideko espazioak kontrako aldeko aparkaleku banda bihurtuz lortu da. Lehen eremu horretan zeharka aparkatzen zen, baina okupazio baxua zegoenez ilaran aparkatzeko lekuetara aldatzea posible zen aldaketarik eragin gabe. Era berean, errei horrek motordun zirkulazioarekiko zuen babesak ez zituen errespetatzen. Udala gaur egun jarraitzen ari den estandarrak eta beraz, ura hobetzeko neurriak hartu dira. Orain errei honek metro erdiko tartea du errei motorizatutarekiko 10 zentimetroko luzetarako 2 lerroz eta 30 zentimetroko barneko espazio libre batez osatua. Non gaur egun txirrindularien segurtasuna areagotzeko erabiltzen ari diren kautxuzko bereizgailuak jarri baitira. Jarduketa horrek 18.367 euroko kostu izan du bezabarne eta bizikleta espaloiekiko konexio gisa balio duten arrapalak berreraikitzea ere ekarri du berekin. Era berean Azpilagainako Ibarbidetik igarotzen diren bizikleta ibilbideak konpondu dira. Kontserbazio egoera txarrean zeuden zenbait eremu saneatu dira eta azkenik asfalto beltzez zola berritu eta parkea zeharkatzen duten bideen azalera osoa margotu da. Bideotik, argazkitatik, instalazio bisualetatik eta oihaletatik ikusitako artea, doako 6 erakusketa ikusgai Ziudadelan. Asteartetik larunbatera arte goizeko 11:00 eguerdiko ordu batak tardietara eta arratsaldeko 6:00 8:00 bisita daitezke eta igande eta jaiegunetan goizez bakarrik. Ziudadelako erakusketa aretoek askotariko proposamen artistikoa dituzte eta ohikoa den bezala debalde bisitatu daitezke asteartetik larunbatera goizez 11:30 ordu bat aterditara eta arratsaldez berriz 6:00 8:30 eta igande eta jaiegunetan goizez 11:30 ordu bat aterditara. Mistoen eraikinean eta Ziudadelako labean 2 instalazio bisual daude, oso bestelakoak diren 2 gaien inguruan. Espainiako transizio eta pentsalari eta idazle latindar bati omenaldia. Mistoen eraikinak Afrikara bidaia bat egitera gonbidatzen du, ehunian eta ehungintzaren bidez eta arma aretoak bere aldetik ikus-entzunezko edukiak ditu ardatz. Proposamena 2 argazki erakusketek osatzen dute, bat Ziudadelaren kanpoko aldean eta bertzea bolborategian zuri beltzeko argazkiekin. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.